Bizikletiai buruzkoa doia gaurko alabasan hau, ze pentsatzen. Eta hasi oinati ningo dugu. Bizikletiakin abisaria eta lehenengo aiaiteko ahalegina relazionatzen dugu gehienetan. Baina ez da beti hola. Habilidade eta oreka kontua be izan lehike. Baina bai, gatozen bizikleta konbentzionaletara. Denboraldi barrisa astera doia Dorletako ama ziklismo eskolako kidiendako be. Zenbat lagune parte hartu ote daue urtioetan danotan denboraldi hasierako zeremonixo honetan. Bai, zeremonixia, mesa eta guzti. Baina apaisa bakarrik ez eben kantaiken elizan. Hementxe Leintz Baiara osoko ziklista prestuak denboraldi hasierako argazkirako jarrita. Dorletako ama klubandako eukain honena muteko gertu. Eta ziklismoan aurrera egiterik bauen, beste batzuk egin egin modura. Bueno, 19 urte daramazka Dorletako amak lanien. Mutikoekin da beti baitzu eskola maila erabili du. Eta eskola horren frutuak ere oso bikainak izan dira. Hor daude esate baterako, Enrique Alonso, Xavier Laspiur, Guen Etxea, eta horre behintzat profesional mailan maila ona eman dutenak. Da afizional mailan badauzkagu bastante onak, 3 lau badaude, Inigo Roldan, Garai, Ramor, da nik uste da horrek oso maila honeko txirrendularien afizionatu mailan, eta nik uste dut eskolak oso frutu hona eman ditula. Roldan, zu aspaldiko parte zaitu klub honetan, nola gogoratzen dituzu hasierako urteaiek klubean? Bueno, hasiera oso pizkada zaila zen, eta jende gutxiaz, oin apurka ja joan diez jendea animatzen, eta ja oin talde nahiko politxa daukagun, nahiko handixak, eta hemendik aurrera uste dugu patrozinadoriak oin moruen laguntzen badiez, mutikoa segiruko diez urteten. Por lo demás, simplemente animaros a continuar y a ver si, en un futuro vosotros podéis llegar a formar el equipo que tanto esperamos y tanto estamos esperando en ese sentido, el equipo de Euskadi. A ver si lo podemos en marcha entre todos, ¿vale? Aurrera. Babesle barik talderik ezin egon eta klubak baukan oroigarriak arin jakobe. Ziklistentzat 10 mandamentu. Si alguna vez vas a faltar, no te olvides de avisar. Tercero, a las noches descansar y así podrás madrugar. Cuarto, nunca olvidarás casco, zapatillas y dorsal cuando a una carrera vas. Quinto, en carrera correrás y nunca pasearás en el pelotón de atrás. Sexto, no saltes sin consultar la táctica a emplear y en tu equipo evitarás la absurda rivalidad. Séptimo, en carrera y al entrenar siempre debes de llevar
tu casco y tu publicidad. Octavo, tu bici debe brillar y siempre a punto estará, si la cuidas mucho más, como el día de estrenar. Noveno, los padres te llevarán a las carreras y tú les recordarás que las tácticas las da tu director, nada más. Décimo, al equipo alegrarás con victorias, buen humor y dignidad. Eta ziklistek ze pentsatzen egin mandamentuotaz? Aldana ingo eta ez dut uste ingo benik danak, baina, batzuk altabena. Konformezaz 10 mandamentu horrekin? Batero bakarrik ondo dauela, baina beste danak ez ebez. Ez. Orduen ez ditzuzu beteko? Ez dut uste. Ondo pedatzea, zetxi disziplina pixka teotia ez da gezki etortzen. Lehenengo mandamentua da, lehenengo ikasi inbideala, forma hau eta gero dala karreria. Areina egingo ikasten da, ikasten bu hobeto eta ez bu ikasten suerte txarra. Entzun duzu nola 10 mandamentuak esan dut zuen, konforme datzaz guzti horrekin? Pieko. Baten esaten dau direktoriari, kaso enbijakola, beste baten esaten dau lehenengo ikasti dala eta gero dala kirola. Arrazoia daukie. Daneago iritzixak. Ziklistak denboraldisa azteko gertu, kilometro pilatxo bat aurretik, lartxo bez otezian izaten. Mersek eta hauek ez dute salatzen Gimondik eta afizionatuek adibidez eta gazteek gehiegi korritzen dutela bizikletan, karrera gehiegitan. Ni beti esaten dut, adibidez Euskadiko txirrindulari txapelketaren egitaraua kalendarioa da kalendario de fiestas, adibidez arrasaten jaia eta arrasaten karreria. Aretxaletan jaia eta karrera, Eskuitzan jaia eta karrera, Bergaran jaia eta karrera. Eta orduen, zuk ikusten duzu eta nik ensegida, nik ikusten duten dien egitaraua esaten dut, fiestas de Bergara, tal día, ¿por qué? Pues porque hay carrera en Bergara. Eta orduan, Gipuzkoa, Bizkai eta Araba mailan beti karrerak antolatzen dira, herriko jaia direlako. Orduan, el calendario de un ciclista es el calendario de fiestas del País Vasco, eta orduan, un miércoles, un viernes, da, claro, orduan ez doko, no tiene... Pensá eso si el calendario de fútbol se haría también en función de fiestas, es decir, hay fiesta en Escoleza, partido de fútbol. Sería ilógico, tan ilógico es el calendario ciclista, pasetan da, como se nos da de hecho, pentsatzen du, olantxe dara, que el ciclismo es así, el ciclismo no es así. Ia ikusi daigun Sabino Padillak esaten ebena hola itezan, zenbat karrera utzen herriz herri.
Balgañón del JMA. También hay un trofeo para él. Y el trofeo al primer clasificado del centro andaluz, Arcaiz Gómez. Arcaiz Gómez, primer corredor del Centro Cultural Al-Andalus. Al-Andalusek eta dana organizatzen egin karrerak sasoi hartan, hortaz bai, karrera asko, padillak arrazoi. Baina itxoin, badau geixeuta. Afizionatuen denboraldiari amaiera emanez, larun batean Oñatin San Miguel saria burutu zen. Euria hasieran, hego-haizea ondoren, eta ibilbide gogorra azkenik aurkitu zuten txirrindulari Txantxiku inguruan. Ehun eta hogeita 9 kilometro zituzten aurrean, larun batean goizeko 9etan Oñatiko Unibertsitate inguruetan bildu ziren afizionatu mailako 80 txirrindulariek. Oso gogorra bihurtu zitzaien txirrindulariei aipatutako 129 kilometroak. Azkenean, 27 besterik ez baitzuten helmugara iristea lortu. Hasieratik ekin zioten borrokari txirrindulariek. 10 itzuli eman behar zioten Oñatiko kaleetan zehar egindako zirkuitoari. Euripean eman zitzaion hasiera lasterketari eta ur tanten artean lehen eraso serioa Xabier Lazpiura txabaltarra jo zuen. Berarekin Abraham Olano eraman zuelarik. Bi gizon horiekin oraindik Oñatiko kaleetan beste 3 ere joango ziren, berandutxoago. Une batez, bazirudien ihesaldia ona izan zitekeela, minutu inguruko abantaila lortzera iritsi ziren eta 5 gizon horiek. Baina, eien artean ondo egiez konpontzea, eta atzetik egin zituzten aleginek bertan behera utzi zuten ihesaldia. Horrela, helmugan 2 gizon agertu ziren, Saltokiko Jesus Etxeberria eta brasileñako Ruiz Arkautze. Sprintean, lehenik aipatutakoak irabazi zuelarik. 2 gurpilak utzi gabe. Juvenil mailako lasterketa izan genuen atzo Aretxabaletan. Unai Etxeberriak goiti bera dominatu zituen lasterketako 82 kilometroak. San Miguel jaiak estreinatzen zituzten Aretxabaletan eta ohi denez ezin zen txirrindulari lasterketari falta. Hego-haizea eta Unai Etxeberria izan ziren protagonista nagusi igandeko juvenil mailako lasterketan. Unai Etxeberria bizkaitarrak nahi izan zuen bezala egin zuen alde tropeletik. 2 minutuko abantaila lortu eta gero abantailari eutsiz. Inolako arazorik ez zuen izan Unai Etxeberriak Aretxabaletako helmugan besoa lasaitasun handiz jasotzeko. Bere atzetik zetorren taldetxoaren esprintean etxeko gizon bat nagusituko zen. Eneko Garaia txabaltarra, zaletuen txaloen artean. Lasterketa irabazteaz gain, mendiko saria ere Unai Etxeberriarentzat izango zen, eta taldeen sailkapena ere bere taldeari eman zitzaien. Bukatzeko, aipatu 60 izan zirela atera ziren txirrindulariek. Horietatik 53 lortu zuten helmugara iristea.
aplausos de rigor. Como vencedor, el primer corredor local del Galería San Pedro, Virgen de Loreta. Atxabaltan eta atxabaltarra garaile ez? Bai, baina suerte apur batekin be bai, ze azkenengo metrotan esateko itxin justi joaten, ez? Ja bestiak antzeuta zuen, baina fuertien nuenez bakarrik heldu naz. Hala, urtengo denboraldi zen bi garaipen eduki dituzu, ez? Zin dituzu? Bai, urte hasieran antzuolan eta bigarren hauxe atxabaltan, eta enaben uste irasiko nagoenik, baina ondo. Posik, ez? Bai, oso posik. Eta aber urren gortien gehiago betorten dien, garaipen gehiago. Hor erakutzi kopia eta hori gaur metabolentitan irabazteko kopia izan da, ez? Ze zaila o zela? Oso gogorra, 103 kilometro. Bai, da eurisa gainera eta gogorra inda. Bai. Dana gala, roldan hor aurrien eta ezin harrapa hor roldan, ez? Ba, hori, azkeneko kilometro egin da eta ekipo ganez, ezin segidu batzean. Ezin segidu. Eta datorren denboraldiako zela ikusten duzu zeure burua? Ba, urte baina goto, espero. Bai. Animoso eta hor jarreketako asmuaz. Bai. Datorren urtean beste karrera gutxienez. Ba, ja, 11 urte eruten dugu, hau karrera antolatzen horranizetan, eta batzuetan izaten da hemen herrixen, da bestatuetan izaten da Portasolen helmuga. Baina, azkenengo urtietan, hemen herrixen itxen dugu, San Miguel jaiak aprobetxegu ez. Hala, kriston afizioa dago, ez? Atxabaltan ziklismoarekiko. Bueno, afizioa, ni betzen dago, da ez aretxoletan, leku guztietan, bai arrazaten, bai eskoitzen, da bai gatzan itxen dugu. Baina, atxabaltan neiko karrera horranizetan da, eta neiko jente, eta jentiek neiko ondo respondi duten dau, eta gu posik egoten gare, karreak organizeuaz. Dana dala, herrixak gaur irabazle bat, ez? Bertako herriko seme bat, Roldan. Bai, esan mier gainera, aurten Alberto Roldan izan dela irabazlea, eta igez, fetxa hontan, gutxi gura bera, olako fetxetan, bera nahia, Inigo izan zela irabazlea. Da gu posik egoten gare, atxabaltar batek irabazten da benien, da atxabaltar espada bentzet dorletako ekipoko izan dizela. Ba, eskerrik asko, da datorren urtera arte. Bueno, eskerrik asko, eta oin urrengo karreria izango da ia zikokrosa, abenduen. Proban, maila handiko txirrindulariek hartzen zuten arren parte, Mike Krug alemandarrak errestasun handiz irabazin zuen Aretxabaletako 21. nazioarteko zikokros proba. Bigarren, Steve Dutch ingelesa izan zen, hirugarren Jurrebaso Urretxuar euskalduna, eta laugarren Plag katalana. Zirkuitua gogor eginda zegoen azken egunetan izandako hotz eta izotzen gaitik, eta honek karrera nahiko arriskutsua sortarazi zuen. Bestalde eta zirkuituari dagokionez, hau luzeegia zela azpimarratu zuten askok, eta nekagarriegia izan zela probaren amaieran. Dena dela eta kontua kontu, proba interesgarria eta ederra ikusi ahal izan zuen Aretxabaleta hurbildu zen inguruetako jende ugariak. Proba bestalde Telebista Espainolak antolatutako txapelketa baten barruan kokatzen da, Telebizion Espainolaren txalengea izuzen ere. Lehen aipatu bezala beraz, Mike Krug alemandarra irabazle eta Jurrebaso hirugarren. Steve Dutch ingelesaren ostean. Makinatxo bat talde, karreterako karrera ugari, ziklokrosak, esan biharrik ez dago aspalditik dauela debago izenian ziklismorako zaletasun ondisa. Eta onaik astu barik, zikloturistak. Udaberriarekin batera, lainoek lehenengo eguzki izpiei usten die tokia eta lehenengo eguzki izpiekin batera txirrindulariz bete hoi dira Euskal Herriko errepideak. Neguan adoretsuenek ere pedalai emateari ez diote uko egiten, baina egia esan da gehiengo nagusiarentzat bizikletak udaberrirako dira. Gaur arrasaten zikloturista irtera badau, noiz danik etortzen zare olako salidak ospatzen hemen? Oain arte ez dugu egin irterarik egolan antolatu ez dugu egin. Oain hasi aurten pizkatxo bat egiten asmoz apurot erakusteko zikloturista bagaudela hemen arrasaten. Eta antolatu dugu hau irtera hau izen batekin jarrita Jose Mari Seiz gure taldeko izendako txirindulari zikloturista ospetsua. Baina, gero txirindulari asko biltzen gara igandetan goizetan da libre ere bai.
Ezkenian guk daukagu urtien zehar igandero irtera batzuk, egiten du hemendik 80 kilometro, 100 kilometro, hemendik beste herri batzuetan, ibilita, ikusita, baina asko gaude ere bai ibiltzen garena libre. Bueno, gaur zabaldu da zikloturista denporaldixe, ez? Hau da lehenengo probia, baina neguen zuek ibiltzen zare bizikletan ala... Aurten nahiko egualdi eguna eduki dut, aurra da nahalegin egin ditu, huen gauza gertatzen dut. Azixa, agik, Andria eta Umiek eta Balima Euskaba zinez zibili nahi doken aina. Argi ordu gutxi egongo diez, baina oin ja udabarri aldera eguzkisa goizetik urteten danien, asko gehitza urtengo zarez. Hemendik aurrera ahalegin egingo ditxugu bintzat domekero urtetzeko. Domekero eta alba jugo be, hastian be, pixate ibili. Baina profesionalekin akabako dugu. Kadetetan ibilitzakoa, juveniletan, eta orain, afizionatutan bi urte egin ondoren, profesionaletara Banesto taldearekin. Zenba denbora dako? Bueno, de momento hiru urterako ez. Firmatu ez 91, 92 eta 93 urterako. Eta ze baldintzakein firmatu duzu? Bueno, ni baldintza bentsate urrengo bi urtetan korretzean nik nahi dutena, gutxi gora bera, eta, bueno, kantidadia karrerak eta hori nik nahi dutenak eta bueltape gehien bat txikisak eta hola, buelta hundisak sartu barik, eta ja hirugarren urtean, buelta hundi bat korretzeko asmoakin. 20 urtekin profesionala eta pasatzea ez da oso normala, ez? Bueno, ez da normala, baina ahal izan ezkero pasatu eta, bueno, gero ikusiko gu ez zela doian gauzia ez. Bentsate pasatu eta ikasi, honek urrengo 3 urtetan bentsat. Banesto badauka hor eskilara bat inda, orain Delgado dago goian, Indurain erreleboa hartzen ari da, Aitor Garmendi ere fitxatuta dago. Eskailera horretan izango duzu tokirik? Bueno, de momento ez tokatu hor tokirik ez. Apruba da eurai lagundu ez. Baneston hori, zuk esan duzuna dau, igual 3 maila desberdinez, Delgado eta bere gutxurara bere adinekuak, gero Indurain, eta gero gazteak ez, Garmendia, Uriarte, hori azkenengo 23 urte dutenak gero. Eta orain gu gatoz ez, 21, 22 urtekoak, gazteagoak ondioken. Profesionalen artean zure ustez zein da txirrindulari kompletoena edo burutzuena edo beren mugitzen dena? Hori duzari gabe Lemon da ez. Marino edo Gorospe? Gorospe. Angiozar edo Aretxabaleta? Biziak. Ura edo zerbezia? Ura. Kotxia ala bizikletia? Bizikletia. Lorezo eta ematen duenaren musua edo amaren musua? Amaren musua. Tirkitixia ala roka? Roka. Baserria ala kalea? Kalea. Hotza edo beroa? Beroa. Rubiak ala morenak? Morenak. Eta azkenerako Leintz Baiarako profesionalen karreria. Gustora geldituko ziren atzokoan txirrindulari zaleak. Atzo ospatu baizen Dorletako ama lehenengo kriteriuma. Erlojuaren aurkako froga hau 18 kilometrotako ibilbidean zehar luzatu zen. Arrasateko Maxi Eroskian zuen hasiera puntua. Bertan, kotxe eta moto ugari ikusi zitezkeen. Arrasate inguruko errepideetan bizikleta zale asko ziren Gatzagako porturako bidean. Lehen esan bezala, frogaren ibilbidea Maxi Eroskin hasten zen. Gero, ondoren, Arrasateko kaletatik zehar pasa ondoren, Aretxabaleta eta Eskoratzako kaletatik jarraitzen zuen, Leheniz Gatzagako Maldei aurre egin aurretik. Gatzagako mendatea motza bai, baina gogorrare izan zen txirrindulari profesional hauentzat. Bentafrian jarri zen helmuga. Bertan jenden multzo desentea bildu zen, baita ere helmuga aurreko azken aldapa gogorretan txirrindulari negatuei animoak emateko asmoz. Frogonen garaipena Urmov, Garmendia, Jon Untzaga eta Julian Gorospenen artean zegoen. Kontutan hartzeko lehenengo denbora, laugarren lekuan irten zen Ruben Gorospenena izan zen. Rubenek 27 minutu eta 30 segundu behar izan zituen frogaren 18 kilometroak betetzeko. Lehenengo lau txirrindularien artean denborarik onena eginean.
Enrique Alonso Arrasatearrak 7. lekuan hartu zuen irteera. Esan beharra dago, ez zuela oso ekitaldi ona bete. Mugatik pasa ondoren bere denborarekin ez baitzuen lehenengo 15 artean sartzerik lortu. 12 eta 9 zirenean, Xabier Aldanondo izan zen ranpatik jaitsi eta Arrasateko kaleetan zehar Bentafriako helmugara abiatu zena. Xabierrek azkenean 28 minutu eta 22 segundutako denbora bete zuen. Bukaerako sailkapenean 15. postua lortuz. Banesto taldeko Aitor Garmendiak lortu zuen 3. postua podiumean. Bere taldekide den Julian Gorospe eta Pietro Urrumofen atzetik. Aitor Garmendiak tarteko denborarik onelak lortu zituen. Bukaeran 27 minutu eta 22 segundutako denborarekin. Baina oraindik ere, Luis Perez, Xabier Lazpiur, Julian eta Urmo falta ziren irteteko. Esan behar da, Luis Perezek 14. postua lortu bazuen ere, laizterketa ona egin zuela eta aldapa gogorretan ere ondo moldatu zela. Zurenengandik minutu eta 25 segundutara gelditu zen. Amaia taldeko Mikel Zarrabitia izan genuen aurrekoen tarteko denbora guztiak hautsi zituena. Baina azken metroetan indarrak faltatu zitzaizkion eta 8. postuarekin konformatu behar izan zen. Ondoren, Juan Tomas Martínez helmugaratu zen 27 minutu eta 55 segundutako denborarekin 10. postua eskuratuz. Joaquin Ja Kataluniarra izan zen urrengoa eta denbora oso ona lortu zuen, 2. postuan gelditu zen azkenean. Eta bukaeran gelditzen ziren bi txirrindulariek ere hartu zuten irteera. Pietro Urrumov eta Julian Gorospek hain zuzen ere. Sobietarrak tarteko denborarik onenak atera zituen, segundo askotako desberdintasunarekin gainera. Eta bazirudien garaipena eskuan zuela, zeur taldeko txirrindulariak 27 minututik jaitsi zen bakarra zen. 26 minutu eta 57 segundutako denboraz. Eta azken lekuan, Julian Gorospek hartu zuen irteera ordu bata eta 3 minutu zirenean. Julianek, sobietarrak baino tarteko denbora eskasagoak lortu zituen. Beti ere, segundu bat edo 2 gehiago. Bazirudien ez zuela garaipenik lortuko. Baina, igotzen azitzenean bere ritmoa Urrumovena baino hobe izan zen. Azken maldetan, 26 segundu kendu zizkion Urrumovi. Mugatik pasa ondoren, 26 minutu eta 57 segundu eginaz, sobietarrak baino 10 segundu gutxiago erabili zituen ibilbidea betetzeko. Beraz, Julian Gorospe izan genuen lehenengoa. Ondoren, eta 10 segundutara, Piotr Urrumov. Eta 2. 35 segundutara, Aitor Garmendia. Importantea da, hortxe, agian loreekin detailetxo hori izan dezakete, baina lorea jaso aurretik diruak gorde, hortxe ditugu, Julian Gorospe, Pietro Urrumov, Aitor Garmendia. Jende ezagun ikusi dugu erramen, zai izan da jende guzteu egonak hartzea? Zaila bai, zaila eta garestia, hori da txarrena. Azken finean, batzuek azten dute, hori, horretako ama bere izan dela eta azkenean dirun asuntua da. Dena den, esan behar dut, adibidez Gorospe favore bat egiteko demateko, bere katxeta baino askoz gutxiago batik etorri dela. Eta lehen ikusi dugu hemen Gorospek irazi ganean saltoak ari zinela. Zer, Gorospen zalea zera, ala? Bueno, ni esango naizela Gorospen zaleena. Bai, ni gorospista hasta la medula esaten den erdaraz zela. Bai, gorospista. Zuen antolaketarekin gustora geratu zerate, eta jende asko ikuste zen, eta... Bueno, jende asko ez, zoritzarrez, jende asko ez dira etorri. Baina, bueno, juez edo epaiak esan dute, bueno, hori antolategi buruz, oso ondo zagratu dela lasterketa. Erlojuaren kontrako froga bukatu eta sareak jaso ondoren, hauesek izan ziren Julianek eta Aitor Garmendiak esan zizkiguten hitzak. Bueno, nahiko ondo ikusi ez, goan giro korrituta gero oso ondo neon formaz, eta bueno, astontan nahiko ondo entrenatu ez, seriek eta nahiko fuerte eta oso ondo ikusi eta irabazi dena, kontrole jutan ondo ibiltzen giltzona die, olako probatan, da kontentu guztuan. Bueno, nik jakin dut ez da azkeneko igoera oso gogorra dena eta bai,
honen eukitena da, referentziak eukindu bat danenak eta difentsa txikiak ezin dira, lehenengotan erusten eurumok eta jakindetat azkenian gorra dena eta azkenian atopi gongotena. Da bueno, azkeneko kilometroan ja rebasoteko nahi, da lehenenzu nahi, da orduan pizkat estimulu nahi gehiago. Da azkenian, bentajo india eta ezin, baina 10 segundo bentajo nadan ere partez. Batxapeldunan berbekin gaurko agurra. Bagoiaz bizikleti hartuta urrengor arte!